Kaixo, Jonan naiz, Sestaon hasi nintzen orain dela 4 urte euskara ikasten, eta aurten Berbalagunen izena eman dut. Hasiera batean, ni banekien ikitosmo hau egiten ari zela, baina ez neukan denborarik parte hartzeko, eta aurten ja aurkitu dut denbora, eta izena eman nuen kurtso hasieran. Astearteketan elkartzen gara, kurtso hasieran talde batekin, baina taldea bertan bera ageratu zen, jendeak ezin zuen agertu, eta beste talde batekin beste talde batera gehitu nintzen. Eta ostiraletan ere beste talde batekin elkartzen naiz, eta egiten duguna bote batzuk hartzera joaten gara, erakusketak ikustera, antzezlanak, zinemara joan gara ere, batzuk kirola egitera joaten dira, batzuetan nien ez joaten, guztoko erdu dalako, baina parranda egiteko beti nago pres, eta parranda egiteko Berbalagunan oso giro aproposa dago. Eta nik gomentatzen dut, ona etortzea, euskaraz bizitzera, gauza hori guztiak euskaraz bizitzera. Normalean egiten dugu lagunekin, baina gazteleraz, eta euskaraz bizitzeko aukera Berbalagunak ematen digu. Eta, urte bat pasa ondoren, ni oso pozik nago, datorren urtean izen emateko gogoa daukat, eta zuek animatu nahi dut ere, izena emateko. Badago.